Ara que gordinha, ya me dugu. Este tartar. Erran dizu, tartar bat, pixkatola, ez? Baina honek ez alio kalte gehiago. Kalte, dakizu zenbat, zea Michel Nizardun jatetxe gehiartzen dute tartarra bere menuan? Bueno, a ber, baina gauza da tartarra, eta beste da gola hartuta gaur dini. Hombre, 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 Mercedes. Ez que hori berez, ez da horrela jaten, Hombre, David, zie eufemismo bat egiten tartarri buruz. Zer dago dauka preparazio bat. Hau da, Espero. Hau da primitivismo. Ostia. Bazere, egi atun eta goxo gizatetuk, Ni gordin izan, dea... Ixuxi, da ez altzei gustatzen. Behantzizak, edo baino... Egin da nahi jo. Egin zer den gordinik egon doa daiz. Atapuerkan, Gasteiztik 100 kilometrora egindako induzketei esker, duela 800.000 urte gure arbasoek kanibalismoa egin ohi zutela frogatuta dago. 11 gizabanakoren aztarnak aztertu zituzten, gehienak haur txikien gorpuzkiak. Estoltu ezien da, biunak bazpane. Alitas de pollo berren, ba... Patitas de niños. Bai, pero es que... Patitas de niños rebozao, amora. Ah, xirik honek. Luisi berriazo. Kike, zure elkarte gastronomikoan lagunekin zaudenean, eta horrela, zertzara, mantala jarri eta sukaldean aritzen zarena gainontzeko guztien dako, ala azkereko unean iristen zarena eta maian esenitzen den horietakoa. La B! Kike, alde duzio gara. Nire ez bigarren. Nire ama jartzen da maitxan eta atzaparrakin nola etxen dudana. Tenedora, kutxillua faltara, letxugia garbitxuzu, eindezu ez da egize, ostia, Andra, altzai purdi hori. Ona hemen, Hilario Arbela izen aholkue jarraiki, nire sorkuntza kulinario gorena. Klase guztia honi zonen zain. Zei zen gotea? Zabat. Zahar bat. Ba, hola zuze. Iragana eta etorkizuna plater berean biltzen dituen proposamena. Veganoentzat ona, zeliakoentzat aproposa. Gaztaia, bizkotxo tarta. Fruto zegoa. Kakao erdiak du. Intxe horra. Joder, eon ba. Baina erakutsi ja, Jesus, Maria eta Jose. No, Felix. Ez da handotak ikardia. Ona hemen. Ni hori zer da, porru saldaxume bat? Maraixa? Maraixa, kopota! Kopota! Explika, patatak. Hori izugarri hona, hongoa. Arbela hitzekin da, izugarri hona. Kasu bantzate, zendakalia zantik eta, asike. Larre zabaleko tipulatxoen infusioa, tuberkuluen lurrun saltza zornitua gaizka. Zepeli! Ni putzi bat! Bueno! Ah, karo! Horrekin izan da zuize! Veganuntzako, galuntzako! Madre mia, mi vida! Baitxu nahi dauka? Porruzalda oso generioa nada. Ez da porruzalda ez? Bai, no, ha ditxo toda esa basura dañeko zola. Ah, porruzalda? Ah, ez zeona porruzalda. Oh! Bai, da porruzalda bat, baina... Kipulakin eite. Bai, kipulzalda patatakin. Euskal sukaldaritzatik ezer ikasi balin badut, hause izan da. Gure produktuetatik abiatuta, produkturi xumeenetik abiatuta ere, produktuak mimoz eta tentuz lantzen balin badira, gutiziak ere sor daitezkela. Bueno, goieratxo bat hartuko dut. Zekin ez nahi enterau. Ba, esan dugu, bertako jatekuekin, produktu, herriko produktuak eta solokuekin da, Marabillalek esulein. Horri izan deu? Ez bai nire bizatzen. Da esango nuke hemen oso ongilaten dugula. Nik bai. Oso gastronomia ona dugu, eta oso ohitura onak. Zer nire gustatzen ni Erasmusen egon nintzenean, zer da hori? Muffin, eta pancake, eta nire nuen tortilla bat? Maizia eske fan zinean ingalatabra da. Uff, ke horror, ke horror. Zer egiten ingalatabra, genari tipikoak zein dian, pudin da zainera. Fish and chips. Ez duzu ikusi... Eta ez du... beans. Gravy. Boh! Yeah. Green bean. Que malo. Yes. Ez. Yeah.